Pixkat egingo dugu ebaluazioa, nola jonda dana eta... Bai. Eta Mikel? Mikel deitu ditezen ez zentzura etorri gaur. Ara, Mikel, ja. Bueno, beka, harira. Jaia, festa. Frakaso bat izan da. Baina, idei politak atera badira. Baina idei politak atera direla kenduta, frakaso bat izan da. Ja. Eta sare sendo bat sortu dugu. Bai, idei politak eta sare sendo bat sortu dugula aparte, eske frakaso bat izan da. Ja, baina, gero ere, honen aitzakiarekin jokela txukundu genuen. Baina, idei politak, sare sendo bat sortu dugula eta gela txukundu dugula aparte, eske txapuza bat izan da. Ja, baina ezaztu ere jende berria sartu dela taldean. Idei politak, sare sendoa, ondo, gela txukuna dago, bai, ikusten da. Eta, esan dezu azkena, Jende berria sartu da. Jendearena, bai, jende berria sartu da. Baina, hori kenduta, eske, frakaso bat izan da. Ja, baina gure arteko harremana ere asko hobetu da, Bien, idei politak, sare sendoa, gela txukundu, jendea berria, eta... gure arteko harremana. Bai, gure arteko harremana sortu direla kenduta, niretzat, benetan, frakaso bat izan da. Ja. Baina ez da gutxi, ez dela defizitarioa atera, satirua. Idei politak, sare sendoa, gela txukundu, jende berria, gure arteko harremana, eta defizitario ez dela atera, kenduta, nik uste frakaso bat izan dela. Bestalde helburua zen mezua, eta nik uste mezua oso argi geratu dela. Idei politak, sare sendoa, gela txukundu, jende berria sartu dela, gure arteko harremana hobetu dira. Defizitarioa ez da atera, €1 harrapatu dugu hor. Eta mezua argi geratu dela, hori kenduta. Frakaso bat izan da. Baina, gero ere ikasi ditugu hurrengorako gauza berriak, ez? Adibidez, ez da ideiona, ordu berdinean eta elkarren ondoan yoga tailerra eta batukada tailerra. Hori ere ikasi dugu, ez? Yoga eta batukada. Ez dikoa, ondo. Bueno, idei politak, egia da sare sendoa osatu dela, gela txukuna dago. Jende berria sartu da ere, laguntza beti ondo datorkigu. Gure arteko harremana egia da, azkenean asko sartutzen, hobetu dela. Defizitarioa ez da atera, €100 horiek daudelako. Mezua oso argi geratu dela, egia da,
gara, asmatu dugu. nire lehen busua enteratu da ere. Eta gauza berriak ikasi ditugula, bai, ematen du exito bat izan dena. Bai, ni pozik nago. Oso ondo, atera, Exito bat izan da. Exito, apa. Oso ondo, ya está.